Oheratutako pertsonan nola egin dezakegu garbiketa? Garbitzen hasi aurretik garrantzitsua da pertsonari zer urrats egingo ditugun azaltzea, ahal den neurrian lagundu diezagun. Garbiketak egunerokoa izan behar du, ingurune intimoan, lasaian eta presarik gabe. Hasi aurretik, honako hauek hartu behar ditugu kontuan. Argi ona izatea, pertsonak zauririk edo gorriunerik ote duen antzemateko. Gelako temperaturak egokia izan behar du. Urak 35 eta 37 gradu zentigradu bitartean egon behar du. Ohea, oihal zurgatzailearekin prestatuta egongo da, busti ez dadin, eta tolestutako izara bat mobilizazioan laguntzeko. Garbiketa 3 zatitan egingo dugu. Hainbat material espezifiko daude burua garbitzeko. Hala nola, lehorrean garbitzeko sanpuak, txanoak edo buru garbigailu puzgarria. Ilea garbitzeko buru garbigailuan sartuko dugu burua, eta pitxer bat erabiliko dugu temperatura egokian dauden urez ilea bustitzeko. Ondoren, ilea zaboituko dugu, mugimendu leunekin. Ilea esku oihal batez garbitu eta lehortuko dugu. Beharrezkoa bada, lehorgailu bat erabiliko dugu, eta pertsona ahalik eta erosoen mantenduko dugu. Hotza eta hezetasuna saihestuz. Gorputzaren higienea burutik oinetara egin behar da. Lehenik eta behin, begiak esku oihal batekin garbituko ditugu, eta beti barrutik kanporantz. Gero, aurpegia garbitu behar dugu. Esku oihal eze batekin, igurtzi gabe eta mugimendu leun biribilekin, eta gero, lehortu. Belarriak garbitzeko, esku oihal ezea ere erabiliko dugu. Begibistan dagoen zatia eta belarri pabilioiaren atzeko aldea garbituz. Belarrietako makiltxoak ez dira inoiz erabili behar. Orain, gainerako gorputza garbitzen jarraituko dugu, ura eta saboia erabiliz edo saboi belakiarekin. Lepoa, enborra, besoak eta besapeak garbituko ditugu, eta garbitu ondoren lehortu beti. Garrantzitsua da, arreta jartzea bularraren tolesturetan, besapeetan eta eskuko hatzen arteko tarteetan. Gero, hankak garbituko ditugu, eta behatzen arteko tartea oso ondo lehortuko dugu. Aurreko aldea amaitu ondoren, bizkarrera pasatuko gara, eta berdin jokatuko dugu. Urarekin eta saboiarekin garbituko dugu, lepotik gerriraino lehenik, eta hankak gero. Ondoren, oso ondo lehortuko dugu, hoztu ez dadin.
Orain, uzki eremua garbituko dugu, aurretik atzeerantz. Genitalak gorputzeko alderik zikinenetakoak dira, beraz, aparteko materialez garbitu behar dira. Ura erabiliko dugu, xaboiarekin temperatura egokian, eta ondoren eskuoial batekin leun lehortuko dugu. Emakumeen kasuan, xaboi belakia goitik behera pasatuta garbitu behar da. Espainiak esku batekin bereiziz, kanpoko genitalak kontu handiz garbitzeko. Eremua kontu handiz garbitu eta lehortuko dugu, narritadurarik eragin dezakeen xaboi arrastorik ez usteko. Gizonen kasuan, prepuzioa atzera egin behar da, glandea belakiarekin modu egokian garbitzeko. Garbitu eta lehortu ondoren, prepuzioa ondo jarriko dugu berriro. Genitalen higienearen ondoren, komeni da babes krema jartzea, pisoialaren ezetasunaren ondorioz gorritu ez daitezen. Ahoa garbitzean, pertsona bera bakarrik egiteko gai bada, bere kabuz egiteko edo guri laguntzeko animatuko dugu. Pazienteak ordezko hortzak baditu, kendu egingo zaizkio eta aparte garbituko dira. Hortz propioak baditu, hortzak eta mihia garbituko dira. Hortzak eta mingaina garbitu ondoren, urez garbituko dugu berriro. Amaitzeko, irakusketa egingo da kolutorio batekin. Pertsonak laguntzen ez badu, hortzetako eskuila kolutorioan bustiko dugu.